Arratsaldeon berriz Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, emakumeen lehiaren ostean eta arraun lagunaken erakustaldia ikusi eta gero, bagoaz orain gizonezkoen Euskolabel ligari dagokion 13. jardunaldiarekin. Eta gogora dezagun sailkapenean Bermeo Urdaibai dela liderra 137 puntu ditu, 9 garaipen, Zierbenak 10 puntu gutxiago eta 2 garaipen, Hondarribiak 107, 30 puntura dira Hondarribia eta Donostiarra, eta Hondarribiak aurreko astean Orion lortu zuen liga honetako lehen garaipena. Orio gaur bigarren txandan arituko da, 102 puntu dituzte Arostegiren Mutxideek, eta haiekin batera Getaria, Lekitxarra eta Ondarroa izango ditugu hor. Begira hortxe Lekitiotik etorritako saleak ere bai, hemen Tolosaldeakoak, kolore asko, hori dugu gustoko Ibon. Bai, kolore bai, festa. Eta esango nuke sarrerak ona izan dut, bereziki jendetsua dela, estropa dago Hondarribiko, zera, Hondarribiko estropa dago, eta batez ere gu gauden barra honetan jende asko biltzen dela. Ondartza giroa ere bada gaur, eta festa giroa, bihar jaieguna. Eta jai asko egiteko ez daudenak, sailkapenaren behekaldekoa ditugu, Ibon. Kabok bai. 57 puntu, Kaiku 48, San Pedroko 29 eta playoffeko Mamu hori atejoka. Eta Beu 14 dena irabazita, egingo luke gora, baina badakigu, txanda irabaztea ere haientzat mirari bat izango dela. Eta hauek, bera begira daude, zalantzarik gabe urrengo urtean Galiziako ligara itzuldiko baitira. 14 puntu, San Pedrok 15 gehiago ditu, beraz, Jose Ferral eta 6 estropa da falta dira, eta mirari gutxi. Asier Carvalho da dagoena, Jose Ferrale janda dauka. Bai. Eta Carvalho da gere dagoeneko esan du, burua playoffean. Playoffean, noski. Ibilbide luzeko entrenatzaile dira biak, Carvalho da orain ditzazoiko eta arraunean, baina Ferralek ere oso ibilbide luzea du Galizian, eta ez dago hor ustegabekorik. Bazekiten leia oso zorrotza izango zela, oso zaila, eta azkenean onartu egin behar da, ez? Estropada batean, bi estropadetan izan daiteke ustegabekoren bat, baina 12 jokatu eta gero zuloan baldin bazaude, esan nahi du ez duzula besteen mailarik. Guren inguruan hasiera-hasieratik ikusi genuen oso maila apala zuela, eta San Pedroren inguruan lehenbiziko bi aste bukaeretan Kaikurengatik hurbilago ibili zen. Hemen aurkezpena kau dakutzen gaur Boueta aipatzen dugu, eta gizon hau ia postu guztietarako moldatua da, gaur hanketik arituko da istriborreko banda. Ba, pentsatzen dut treneruari hiru aste urtean buelta oso eman dio, azkena jokatu zuen estribor babor zeran espaldan markatu, eta gaur estribor rankean da, penundo lojo geratu da kanpoan. Eta Sergio Gartzia, alegia, Kabok hemen irabazitako bi estropadetan Eskifaian eta taldean zeuden bi arramlariak. Beterano haundia eta pikain. Martin Leboranga, patroi Mikel. Hori da. Bueno, Kaiku ikusi dugu, gero komentatuko dugu hemen Bueu, Marusia, eta hemen ia beti bezala zerbaiten bila ari da Jose Ferral. Lehiako alduenaren alegin egiten. Gaur ere errezago litzaiguke esatea, ze estropalari jarraitzen duten bere tostetan aldatu direnak baino. Gaur ere, azerbeite bila eta dantza handia Bueuko ontzi horretan. Bueno, eta San Pedro laugarren kaletik arituko da, eta Kabo buruz esan dugu badirera rotazioak eta bar, hemen San Pedro deigarriena Carvalho da bera, eta Jauregi ontzierdian joaten diren biak falta direla gaur. Bai, pentsa urte osoan egin ez duen aldaketako purua azkeneko estropadarekin konparatuta, bost aldaketa egin ditu esate baterako, estriburrean Luston dutak sartu dira, Baborrean Aratz Bergara, Aimar Santiago ere bai, bueno, badirudi azte bukaera honetan biharko estropada duela. Biharko estropada, noski etxeko estropada, itxura hone emateko, ezta, eta morala berriro errekuperatzeko. Eta Kaikuri buruz, komentatu dezagun, normalean Ababorreko hankekoarekin, azte buruero, bi gizon erabiltzen ditu, entrenatzaileak, Jon Elortegik, eta gaur ere aldaketa egin du. Gaur Ibon Maiz, azkeneko estropadan Suleiman Raúl, Ander Bilbao lago harrenean, repeto austera irugarren tostara, David Nunez hartuta. Baina esango nuke, denboraldiak aurrera egin ala, eta emaitzek ere, emaitzak laguntzen dioten enean, ari dela, badirudi, tripulazioa, zifaia malokoa sentatzen ari dela, Jon Elortegik. Bai, gainera ligari dagokionez, bueno, 10. postuan daude, baina
ez dago arriskurik, San Pedro 29 puntu ditu, Kaiku 48, bekaldeko leia argitzeko esan dugu, hiru asteburu ditugu, sei estropada, hor ez da gauza hondirik aldatuko, eta entrenatzaileak oso ondo daki, ba, Kaiku gaur dagoen 10. postu horretan izango dela seguruenik, abuztuaren amaieran ligari dagokionez, eta prestaketa berezia egingo du zalantzarik gabe, ba, Kontxari begira ez. Bueno, Kontxari begira, 7. Postu hori, besteak ere bai, baina hori garesti hautagai asko, postu horren bila. Baina nik 8 ikusten ditut, Miguel, zerrendan donostiarrak, gero 7, nik 7 horietako 8 jotzen ditut. Hau da, ligako lehenengo 8 horiek, donostiarra kendo, eta zein gehiago, San Juan, hori da. Bai, bai. San Juan, bai. Horrekin... Esango alditzu, ze pentsatzen duan garri. Tapakarren batek behartuko banendu jokatzera, ikusita San Juanek esate baterako horiek horlojupekoan. Iztu barri entzun, bai, bai, bai. Ne guztu du San Juan, aurtengo garbitze egiten alde. Maila jesten ari da. Bai, bai, bai. Denbora akor daude. Oroan! Lehenbiziko txanda hau da, nire uste esteka eligako mailarik apalenekoa. Bigarren zeran ere bai, bigarren txandan ere bai. Orezko txandako denborak ikusten ari gara. Eriutzetek San Juanek gaur gorkoz baduela bigarren txandan, Ondroso aritzeko maila liga honen. Horrekin jarraituz, Euskadiko txapelketan gertatutakoa ere, horren adierazle zorrotza da, ez? Horren Miguel, gazturi neukat, nola guantzen, hori eskotxan da. Bueno, hemen da, lehen kaletik, Kabo, bigarrenetik, Kaiku, hirugarrenetik, Bueu, laugarrenetik, San Pedro. Ikusi ditugu panderak hemen barruan eta hankanpoan, Bai, hankanpoan ontzi asko dago, eta ikusten ditut hemen lehiaketa batzordekoak, prismatikoekin eta begira, ean gauzak nola dauden, ea garbi dagoen estropada ere mua, ala dirudi. Bueno, laugarren kaletik oraindik zartu estena, San Pedro da. Eta hori gertatzen denean, horrek esan nahi du, han aurrekaldean inguruan zerbait badagula. Nik uste, ontzi batzuk, estropada ere mura sartu direla, edo behar baino gehiago aurreratu direla, ezta? Ala dirudi. Gauza hauekin, eta utziko diot templeari, baina txartu egiten ez benetan. Hemen antolaketa aldetik, eta suposatzen duen guztiarekin, eta sinalda hori barrura gota. Karo, zer gertatu den? Bueno, aiziak iparmende baldetik jotzen du. Aiziak ekarri, eramoren ditu. Begira guztiak, barrura. Piragua sale batzuk ere ikusten ditut hor. Eta, baina arazo batek duzen dan, Mikel. Beste askotan ikusten dugun patrullera haundirik, alerik ez dut ikusten. Ez, handago. Non, bai baina kanpoan. Kanpoan, ikusten du. Kanpoan, atzean. Telebistan agertu zai, ziagoan. Bai, ba hor Kai Berriaren pare horretan bueltatxo bat ematea, eritzateke kalterako izan. Claro, eta matrikulak hartu. Bai. Ea ba. San Pedro kondo gingo du. Nola aterako da. Eta izia gainera, hemen unero honetan behira ez duen. Horra arazoa da, David Zala. Horra txari dira, ja. Ez da txabila. Barrua bidali aldu. Bai, ez da txabila doaz. Han kanpo kaldean ikusten ditu zodia batzut eta antolaketan agindutara. Eta haiek jardungo dira. Gauzak behar bezala egokitzen horre... Baina, Inigo Arraraz begire eskoa txatan. Inigo Arraraz, bosgarren tosta baborrean. Besoa goian. Hor dagoen gaur Karbale da faltada. Bai, armlaririk eskarmentu duna. Bosgarren tosta baborrean, San Pedron. Epaiak ondo dagoela dena adierazi die San Pedroko untziari. Ba, ni ez nagoa konforme eritz. Ni ez nagoa konforme. Horiek barruan zauderako. Eta hor, mugimentua dagoelako. Ea ba. Momentu, semáforoa itxalita dago. Karo, karo, hori handabil, bultaka. Eta orain badoa, antolaketakako zodiaka... Bi, beste bat badator. Portu aldetik ondartza bidean, eta... Ea ba. Karo. Ba, bolondrez bat, antolaketakoa joan da, eta esan dio. Ese bez. Eta huelta eman da, segi, hori da. Martxa.
Ea ba. Laguntziak prest. Katxada haundiz, baina leiarako pronto. Hau da, hortxe, lasai guzti hartzen. Lehorretik oraindik zuzenketak egiten hasteko dira epaimeiko kideak. Arazo hori baita, horrontzia daudela. Eta, Mikel, aizeak gehiago tirako die, eh? Oso barrura joan beharko lukete denek. Bai, dexente, bai, bai. Dexente barrura joan beharko lukete denek. Eta lankide gogoratu. Beira, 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 barkatu ere, orantxe, bai. Beira, irudia orantxe guzten baita, eh? Bai. Hor, ez. Eta Toledok estriborrera gojo nahi baldin badu. Zer egiten dute ontzi horiek guztiek hor? Non daude arduradunak horiek barrura ez bidaltzeko? Estriborrera, oain esan nahi duzu, ababorrera. Baborrera, barka. Bai. Baborrera. Denak barrura joan beharko lukete hor. Denak. Eta hor orden pixkat jarri. Eta ez, asmorik onenarekin dabilen, voluntario baten eskuntzan utzi. Eta gogoratu, Ibon, aurreko igandean izan genituen atzerapenak, eta gero nola kexatu zen Iker Zabal Urdaibaiko entrenatzailea atzerapen horren ondorioz, 7 minutu atzerago azizela orezko txanda, eta horrek ere eragina izan zuela. Eta horrein gurutze gorriko ontzia doa. Atzerapena badugu, une honetan lau bat minutu, markatu eta dagoen ordutegiarekin kontuak hartuta, txanda hasiera dexente atzeratzen ari da. Ez hori bakarrik, prestaketaren ostean eta kirolarientzat hor geldi egote hori oso kaltegarria da. Esan eta esan ari gara, Mikel, beroak, hidratazioak, denborak, oso aintzat hartu dituztela, azte bukaera honetarako, zertarako eta honetarako. Bueno, ba, antolaketako ontziak ari dira, gora eta bera, joan eta etorri. Ikusiko nuke gustora, eremua, nola baita mugatzen duen barruko buia, hor bosgarren kalean dagoena, buia horretatik barrurantz dau, ontzi den. Estropa eremuare alderantz, alegia. Loteramos! Perez eta Piñeiro, erraunari izan dagoa, otzer espanago. Bai, begira, ez, begira hor, goitik ederki ikusten da. Kanpoko baliza non dagoen, laugarren kalekoa begira, eh? Botako bagen umarra bat, laugarren baliza. Laugarren kalea, barruko baliza eta kanpokoa, non dauden? Ibon, gu irudia ematen saiatzen ari gara, hemen justo estropa eremua markatzen duen boiaren, bueno, zuzenkera bat ematen ari gara, ez da egit ikusi dezakezuen. Ba, orain momentuan badirudi dena garbi dagoela, hemen rekto begiratu ezkero, zuzen begiratu ezkero. Ea ba. Bandera txuria goian, erne. Semaforoak enukari gorri, bai berdea, hasi da. Alako batean, lehenengo txanda. Cabo da Cruz lehen kaletik, Kaiku bigarrenetik, San Pedro laugarrenetik eta tartean hirugarren kaletik, sailkapeneko azkena buen. Ea ba. Goikaldetik ederki ikusten dena da olatutxoa, eh? Bueno, gaur helikopteroarekin. Lambikoitza, hor goian ari dira lankidentza. Bai, Euskal Herrian, bueltak atxirrindulariekin, Donostiako klasikoan da orain hemen, estropadeta. Bueno, bueu, branka aurreti sartzeko asmoz. Badakigu, hasi indartsu hasten direla, eta gero ja, hirugarren luzetik aurrera etortzen da hor aulaldia. Eta San Pedro ere ongi kokatua, nintxe, kalearen onura horiek aprobetxatuz. San Pedro... Gela eta den hartzeko, eh? Goita meritzi paladan. Kaeli gaipatu dugu lehen, eta bederatzi estropada jokatuta gero San Juanek 107 puntu ditu. Bihar arratsaldean izango da hemen urrengo jardunaldia amargarrena. Zumaiak 83 Arkote, 82 Lapurdik, 78. Zumaiak ez zuen izen eman playofferako, beraz, San Juan segurua da, eta gero Arkotek errenta du Lapurdiren aurretik.
Bestetik Galiziari dagokionez, Ares, hemen San Juan nagusi den bezala, han Ares da. Aurreti doan, 107 puntu, txapela 93, tiranek bat gutxiago 92. Leia hori zabali dago, eta biharko estropada, txapelduna izango denaren etxean, Aresen. Segundu batean, Laura Gibor. Ba, eta San Pedro Hortxe, estropada buruarekin borrokan. Beno, gaur iruditzen zait, praktika, Mikel, ari zaigula konfirmatzen teoriek dioena, eta ateratzeko kale hurra dela. Con calma, Pope! ¡Che, grande! Alde buran. ¡Grande! ¡Estírate a proa! ¡Estira! ¡Estira! ¡Ay! Kabokoak ondo ikasi eta abiatuko ziren, badakite zer egin behar den luze bakoitzean. Horein guapitza sufritu. Hori da. Horita pasei palater guen, San Pedro. Hemen, San Pedro eta. Nik uste du San Pedro kaurken prankaz, luzonak egin dituela. Batez ere lehenbizikoa, bigarrikoa, poparean eta respetua zorekin esan da. Trainerua ekartzen, gogortzen, gehiago ari zaiek, kostatzen. Bueno, eta kaiko guren aurpegi ona, ari gara ikusten orain. Ea, begira, begira, hor motor bat mugitzen. Hor begira motor hori. Urbilegi, urbilegi daude hori. Segundu pare bat, kaiko eta San Pedrok, kabo eta bueuri. Aurreak zuri, eh? Aurreak zuri. Kanpokalde horretara heldu eta bueuri. Zalkapen eburu izatetik atzera pasada, lau segundoko atzera benare. Taize, amasei, amasazpi, emezortzi kilometro orduko, ea ba. Hori oso mugitua dago, Lelminen Garmendiak esan dugu moduan. Kaiku, lehenengo aldiz. Bakarrik hor buru. Bai, horrein kanpoko alderdia. Sigue largo atrás! Sigue largo atrás! Iriru metro, baliza urbil. Rema! Rema! Egira zen bat aldiz ateratzen duen. Bai, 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 Mikel. Koaz eta aurreko kostar ikusi da ikusi ari gara. Ei! Jimeno eta bere mutila. Iruria bile, korrontea, aizea eta olatua. Une honetan denak konta. Quiero de una calda. ¡No sueltes! ¡No sueltes! ¡Apachiche! ¡Ah! Cabo Verde, el campo Calderón de Retán. ¡Horres jugando! ¡Hola! ¡Tírate! ¡Hola, tú va! ¡Es una verga de Tamar Metro! ¡Unchi bate corriente al equine, Kingo Dios, si hago Gari, Kaiku! ¡Tírate! ¡Veinte pagoya! ¡Una! Hogei, kokatu egin ditut, gero amarrezkatuko duzik. Jaso, zenien garbi ikusten den, uriak ondi datu zen. Zast. Bai. Eira, Kevin, eh? Zaterron behar. Ostero sortzi. Suéltale, pula, pula, pula. Cabo Coste Tamaica, San Pedro Coste Tamari, buen Coste Tamalán. Bon parean egiteko, harrigarri polita dago, bizi, bizi, bizia. Begira, lehen araunekin gertatu dena, begira orain. Cabo, bost segundora, tida batean errenta gora, sei orain. Bueu sortzira. Baina, gaurko giroarekin, gaur 6 segundora, errekuperatzen burukoak iruditzen zaizkin, gaurko giroarekin. Anas, eso es! Eso es, listos! Eta San Pedro buruan joatetik, 2 minutu terdian, ba, buurekin borroka. Kalean, San Pedro bere kalean. Kalean, buruan San Pedro argi, buruan San Pedro oso elkarren gainean daude. San Pedro kalearen mugan. Bueno, eta ya hor da urbil, zain egon da, horren kokatuko da. Mugako maniobrarik egin gabe. Vámonos! Vámonos! Bitaineru, kaiku kao. Eso es! Acabar! Nola ikusten du. Bueno, Toledo hori eskatzen dio. Toledo koren guztura zei koluke olatuaren. Hori da, aurrez ikusi dugu hori beste txandetan, eta Euskotren Ligako bidei.
txandetan ere bai. Ea. San Pedro pixka bate atzeratu da. Kabo, San Pedro abisua. Bai. Kabo bostera aurritu. Kaiku eta Kabo aurretu. Begira. Nik ere ditu. Abisatu dio. Zuzenduko espalu. Nik uste dut. Urdin aterat beharko liokela. Edo gehienez. Zigorrek ez daukan. Gehienez bi aldiz horia. Osea, bi aldiz txuria. Eta ia gero urdina. Nola baite mehatxua gotatzen. Abisu hori. Telefoniarekin. Baina ere batzuk temple gehiago, beste batzuk, pero Kabo olatu hartuta asko bildu. Díate! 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 Esto es! Ai! Eta bueu kaurre hartu dio San Pedrori. Gernaki! Gernaki! Enuen asko nik espero, gaur una tortzerako, horrako balintza ederrak, zango. Itxasoko estropa deko hori dute. Bai, bai. Bako giroak emetu zupegin. Lantza garbi-garbi-garbiak. Malta hundikoak, peralta hundikoak, hori da kontua. Hor, bizkaitarraren koazta kanpoan. Periodoa esan dugu, eman aldiaren hasieran, 9:00. Kabo segundu bakar batera urbildu da. Bai, bai. Oh, no, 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 mira, mira. Tomillo! Tomillo! Kirolonek gauza ederra asko ditu, niretzat diztiratxuena ikusteko popareko lana. Dudari gabe. Eta aritzeko ere bai. Dudari gabe. Alde honak osatzeko. Bai, kirolari bezala eta ikusle bezala. Zaten ez da! Zolete! Zolete aproa! Gabo, zuritasuna, eh? Aikuren bila. Con calma, papa, señores! San Pedro gorain aurre hartu dio bueuri. Con calma, popa, Martín Leurán. Alegia. Urrengo paladaren bila gorputza mantxera mateko zela trenirua frenatzen duela. Sigue! Sigue! Jo! Arrapatu dute, eta pasa ere, abiadura hundia guandatu. Dos! Atrás! San Pedro, urrutia goibili da. Bai. Zora garria. Aranan. Begira nola dakarren. Beste abiadura bat. Kabok, segundo bat kaikuri orain. Sei da zazpiatzetik ibili da. Zan dugu, arki giro honekin errekuperatzeko modukoak dira. Ahi ez da, ahi ez da! Domina! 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 Una! Ahi bai, ahi! San Pedro ere, lehenengo luzean galdu ditu, 4 segundo, orain bigarrengoan, hobeto ari dira, morea. Dalai! Horain kokatzen, eta hemen kontu izan kokatzen diren garaian, enfilazioa galtzen dute. Kaikuk orain berri zerrentatxoa. Egun da berro eta 10 metro, galizara iristeko, lan erdita. Zerribur grande, erroka boia, una! Edua! Zerta, que koño ala! Zerta, que koño! Oita beretzi pala olatu bainan. Zerta! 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 Bueno, bizi biziri, hori da, ea maniobra, ea ziamogak. Zan listo, zan listo, prepara! Azkarrago dator Kabo horrein. Bai. Kabo azkarrago dator eta trabestuago. Bai! Begira, eh? Maniobra hobeto itxiago ere bai. Eta abia durandiago horrekin. 10:21 bientzat, baina zertxo baita horretik, neko parekatuta, baina Kabo eta Kaikua. Bueno, eta atzetik ere burruka badago, San Pedro eta Buuren artean. San Pedro hori 10:22 hartu diote, Buuri segundo bat gehiago. Bueno, hautsi eginda txanda, baina binaka hortxe ditugu norgeiagoka. Egira, leboran, nora doan, nabarmen. Ah, Kaiku zabalatera, Kaiku zabalatera. Ei, señores, ser listos, ser listos. Remar, cal otro arco. Remar. No, Kaiku bigarren kalean ari da. Orain pasa aurren gara. Mira se olaska dauden. Que no salte. Que no salte. Opa, mira, mira Kaiku. Zapuluka. Bai. Olatu itxaso oso barrua, baina oso bizi. Ta parean dira bia. Javi, tío. Ser listo. Acabar. Ebir tranquilo. Movedeme vosso barco por abaixo. Acabar en tranquilo. Domina! Domina! Sisto! Sisto!
Hemen Ibon, bueno, ezaltza zuritzen egun bakoitzeko punto hoietaz aparte, Donostiako lehiari begira beste zerbait ere badagoela jokoan. Hau da, zuk esan duzu, nire hautagaiak garbi dauzkat, ez? Eta haien atzetik hauek izango genituzke, besteak beste. Eta haien arteko burruka hori esateko, ni ibaino gehiago nauk, eto ez, eta... Hauek, zalantzari gabe, gainera, hauei behar bada, Getaria bukatuko zaie, denboraldia, abuztuan, bai, ondaro esazen bukela duelako kabok, abuztuan izango dute, eta gehiago, esango izut, kaiku eta kabok aurten badaketa zer den, sortzi horren egon artean bukatzea. Bueno, brankaz zestaokoak iskabat aurratu dira. Eta San Pedro eta Buren artean segundu bakarra dago. Honek esan edu gaur geixago eusten ari dela gutxienez hirugarren luzearen lehen zati honetan. Eta aurreko batean brankaz hartu zion Buen San Pedro hori. Carvalho faltaba Jauregui, Estigón, unímonos no final, ¿vale? Dios, Bacardo, Daniel. Aregui, esan nahi duzu, eginkizun latza izango duela San Pedro, hor lehiak hor agertzeko playoffari begira. Eta oso, respetu txingo dut, txing nahi nuke. Buelko treneruan, behar badabeste, kos bat izango dutela nolete, ea, koska egiten duen. San Pedro hori, amairu garren minutura bagoaz eta, jo. Ezin hauek, begira, orain txeparean, aurretik ibili direnean, ibili diren moduan. Bai, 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 zailkapen nagusia ahaztu, eta gaur elkarrekin jarri, eta guazen, estropada bat egitera. Bai, ba, begira, lehen bakarren bati, entzun diogu, eskotra ligan, ura hartu dugula, menik gara mendiak. Ondarri biari, bai, bai, bai. Txasoa, Miguel. Zora garri hori. Estaude biune berdin. Biune berdin. Esta horrein goxea. Itxasuan keien dakienak ez zerreztakien gaur nahi torri. Piko zaitasuna. Maria hilak. Eguraldi ederra. Hau da poza ematen duena. Hora gorantzairo bat. Eta gero beste gauza bat ere. Oso nabarmena ez. Hainbeste estropada jokatu eta gero. Lau ontziauen artetik. Bi. Langatik gora daude, eta beste bi langatik bera. Eta baita gaurko zelkapenak eta gaurko estropadak ere hori bai estatu, ez? Eta koska handia pentsa, eh? Hori da. Une honetan kaiko kabo guri ama oso ondutik gora bie. Berriro ere kabo lehenbiziko kalde honetatik geratzen ari da. Aztakit nahikoa ipatu dugun gau. Ura gora dato lehenbiziko kaleari urmazaldi horrek gehiago eragiten dio. Izan ere, estropada ere mua Txingudi Baiaren ertz bat eta nago, mende balde aldera, baina naturak gu jarritako mugak naturak ez ditu ezagutzen. Bueno, Bueu, segundu pare bat hartuta ere ibili da, San Pedroren aurretik. Egun da laro behin metro, hortxe dira azken maniurra egiteko pronto, kaiku aurretik. Balo barko, nolo korko arriba! O barko, senyori! Ezate bat erako, kabolen zeina zazpi segundu atzetik ibilira. Senyori, iruditzen zait, mutila hoek badakite, segi, bali izan aldo arte, hor beste estropada bat. Aziko. Edua! Bobe aplio! Bobe aplio! Demora bentzuten dugu eta hemen kaikutarrak, ontzi bat aurretik. Jon Elorte giren kuadrilla. Zabalagotik doa ziago gara kaiku, kabo baino. Bai. Prinzipioz, aukera hobea. Ai, trabez egin da, karo. Iago Davila. Iru, a segundo. Amabost eta berrogeita maika kaikuri, eta kabori amabost eta berrogeita malau. Iru, ziago gau behak niretzat, kabo, kaiku baina. Arriba, gale! Begira, begira, aurrekalariak berak. Eta San Pedro pasatxo igual, begira. Andres González, bueko aurrekalariak berak, eskubatekin espaldiatu, hankakaren alekainen jarri eta beste eskubarekin, baliza apartatu du. Amasei eta amairu buurentzat, amasei eta amazazpi San Pedro entzat. Mania horostean, kabo, iru segunduko galera du kaikuren atzetik,
eta Pau eta San Pedroren artean orain arteko diferentziarik haunena 5 segundo Galiziako korrioien alde buruena Kaiku 5 segundo txoa oso buruka polita eskaini digute lehen eta claro, orain Jimeno estriborra nahiko du Barka, baborrera torri nahiko du Salta! Epa, nunda epaile hor, lau segundo hor tarteri balda. Salta! Argi, orain olatu bat atzen badu, nori abisua, abai, vale, kaiku bere kalean doa bai. Bai, kabori. Kabori, ongi Jimeno, bikai Jimeno. Mugara joan eta marka. Bikai Jimeno. Lau segundo, iru lau segundo. Erne atzeti, buego eta San Pedroren artean, amar Galiziarren alde. Bueno, kabo sartu da bere kalean, orain bakoitza bere kalean. Iru segundotan dira, oraindik metro asko dituzte. Ia mila. Eta balkideo gogoratuko duzu, Jimeno bera izan zela ia zelen protagonista, Santurtzi eta Kaiku bata bestearen ondoan zigozen enean, abordaia ikusi gogolako. Ai, besteak beste. Orain txari da, orain txelago arrekaldo. Segundo bat jandio, kadok, berriro iru. Baina, zuzendu egin beharko du, aldatu egin beharko du, Jimenok. San Pedro erori egin da, eh? Zatu da, eh? Orain, ongi atalea. Hori da, orain kek hori, soaz estribor. Ongi, ongi. Eta kabo bi segundora. Oso ongi aizea, Fernandez. Ze uruka polita, bai, oso ondo. Peso! Karo, kaiku nola esan dio, kaiku estriborrera. Dan! Bizi-biziri dago. Jimeno, begitea kontua. Mugan. Horain zuzendu. Zata! Uste dut gaur publikoek ospatuko dutela, eh? San Pedroren aurretik 15 segundo, elmugan ospatuko dute. Amildu eginda. Bai. Horain txolatua, jabok. Segundo bat errekuperatu dio. Jimeno, bai, bai. Bero. Ezea Fernandez de Palla hor, tartean. Bueno, sartu da bere kalea. Orain arte niretzat bikain. Jimeno, bi patroiak eta epailea ere. Epailea ere, bai. Atoa inanke egin dio. O segundo. Momentu ona kaikutarentza. Osona ere. Ahí va. Acaba. Kalea irabazi dio. Bai. Kalea irabazi dio olatu horrekin. 6 segundo. Ies egin dio eta 400 metro falta dira. Hor da bizkaitarra. Biziri daude. Olatu horrekin begira zea beria. Ligan distira undiri gabe, baina hemen erakutsi nahi dute, Hondarribian, badirela gai. Hemen palmaresa begiratuta kaikuk baditu bi garaipen. Kortaren garaiko haiek, ezta? Palmaresean Urdaibai 8 ditu, Hondarribiak 6. San Pedro, que... Zorroita bat segunduko galera, eh? Biarkoari begira, nik uste indarra gordetzea erabaki dutela. Estropada ere moaren erdikaldera. Gue gurutzi du San Pedro. Nahi. Eta Kaikuk, arrauna kanpoan duela patroia. Hori baino zeinan eurik ez da. 8 segundora joan da, diferentzia. Une batez 2 segundora aurrildu dira Galiziara, baina ies egin du. Oso ondo kudeatu du bere estropada Iker Jimeno. Txapeli egitzeko iturik ez dudalako. Kentzeko modukoa gaur Jimenok egin duen lan. Hemen dator Kaiku. Estropada polita eginda. 21 minututik gora. Hor dator Kaiku. 24 parada orain. Bai Kaiku. 21-0-2. Hemen da kabo. Bai kabo. 21-13. San Pedro 21-6 parada. Estropada amaitzen, bueu! Horda, Marusia... Bai, bueu! 21-27.
San Pedroren erritmoa aipatu dut, Miguel, lehen hemen ikusi izan dugulako inoiz trenerun bat lehiaketaz kanpo uztea, lehiatu ez duelako. Ez da kasu, zeit iruditzen. Ez dut uste, baina hori ongertatu zen Portugaletekin, oker espanago. Eta hemen da, bai San Pedro, 21 eta 42 San Pedro tarren denbora, erreferentzia beraz, bigarren txandan arituko direnentzat, Kaikuk markatutakoa, 21-0-2. Iragarkiak orain eta gero, Hondarribiko 37. Banderari dagokion, bigarren txanda zuzenean. Arratsaldeon berriz ikusentzuleok, lehen txandako garaile Kaiku, Cabo Bueu eta San Pedroren aurretik hemen Hondarribian, aurrera eritz. Eta gurekin dugu Bizkaitarraren patroa Iker Jimen, Iker, zorionak. Muchas gracias, equipo, muchas gracias. Te gusta este campo de regateo, el año pasado tuviste que ver mucho aquí en este campo de regateo, hoy también al límite, te hemos visto entre la calle, entre Cabo y Kaiku. Sí, la verdad que era la baza que nos tocaba, era la última baza que nos tocaba. Y bueno, al final, como te he dicho, hay que conocer los campos. ¿Qué pasa de aquí en adelante con Kaiku? Sabemos que esa décima posición casi es fija. ¿Ya estamos mirando hacia la Concha o cómo mentalizáis este fin de temporada, Iker? Sí, yo creo que ya lo tenemos claro. No dejamos de pelear por arriba, pero creo que el objetivo ahora mismo es dentro de 3 semanas. Creo que ese es el objetivo nuestro, vamos a centrarnos todos. El equipo está más enchufado que nunca, más motivado. A la vista está, les he llevado al límite. Y la verdad que chapo por ellos y enhorabuena. Un abrazo a todos. Sorionak, Ike. Muchas gracias a todos. Bueno, hementxe, aurkezpenaren garaia orain, horiotarak ikusi ditugu, orain Getari Ibon. Bueno, aipatuko nuke gar Urko Gurtxaganketik baurrean, Aritz Minalles espaldan, eta Gaizka Gorostiaga, bigarren tosta estriburrean gainerakoak, ba, azken estropadorion jokatu zuten mutilberak. Ondarroan berriz, gaur Jon Carrillo estriburranketik, Xabier Azkarate baborrera pasada, Asier Irureta berriro ere, ba urtengo denboraldian aritu izan den baborranke horretara, eta bueno, oso sorpresa gutxi hor. Antiguako, eta hemen lekitxarrak. Bai, ba hemen ere, bai, Erlantzegia zerbait aipatzi aldera hortxe, laugarren tosta estriburrean, Murphy berriro ere irugarrenean, atzeko laukotea ez du ikutzen, Jurgi Gorostiza, beti bezala, hortxe, aurreko muturrean, eta atzean lantzalari handi bat, argi. Bandera txuria. Iron Nash. Bai! Hasi da, dida batean, beraz, bigarren txanda. Lehenkaletik Orio, bigarrenetik Getaria, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Lekitxarra. Hasierako txampa. Eta Ondarrutarrak xingola beltzarekin. Hain zuzen, Lete Akarregi familian sagrario galdu dute. Eta etetarren ama, historia hondiko familia, Ondarruko arraunel kartearekin lotuta, hemendik gure doluminak derentzat, eta bezarka da handi bat Joseba Lete lagunarentzat, Ondarroan eta Zumaian aritutako arraunlari bikaina bera. Mikel, eta bide batez baliatuko dut aukera, Perona tarrei, eta Jesus Mari Perona. Bai jauna. Arraunlaria, arrauntzalea, izan dagoa, badakigu. Zerretatu zaio, zendiari beste bezarka dondi bat bidatzen. Aita gainera gure lankide izan dakoa, milan honen eta... Arrauna parru, hori da. Familia bat. Bezarka da bat, haien zatera. Bueno, jo, eta Ondarroa eta hori jo. Negitxarrak ere hortxe, txanda oso polita. Hori honola baite erorita, ohorezko txandatik, aurreko estropadan etxean asko sufrituta, baina liga osoko maila ikusita, berriz gora begira jartzeko moduko kuadrilla dauka Arostegi. Kuadrilla beste urte zuan nola baiteko orzera bat, erregulartasun bat erakutsi duelako. Hori horren inguruan, ea orain joanerakoan lehenbiziko kale horretatik nola eusten dion.
Lehenbiziko kalea joateko txarra, gero iruditzen zait ongi etorri daiteke gaur. Getaria bigarren kaletik hiru segundoko galerarekin. Hau garrantzitsua da, honek bigarren luzerako aukera emango liokelako hori hori bigarren kalea irabazte. Horain txandan azkena den Getaria, kaikuren denboratan, lehen txandako garaiaren denboratan. Ez da iruran noski aurretan. Eta ea zen eurritan ondarroak eta batez ere lekitxarrak aprobetsatzen duten laugarren kaleko babes onura hori. Dagoeneko libratu dute, eh? Eskolera hori. Lekitxarra hortzak erakusten hori jotarre. Aize, 12-13 kilometro ipar mendebaldeti. Zitu, lekitxarraren momentu hau izan daiteke. Bata Miguel Parra hori, baina lurmutur horrek ere nolabaiteko babes natural bat suposatzen du eta babes gehiago ematen dio laugarren kaleari lehenbizikoari. Getariarrak lau segunduko galerarekin gogoratu patroien zailkapenari begira CaixaBank sariaren lehian una seiza gire dugula liderra 109 punturekin Gorka Aranberrik 107 eta hirugarren Ondarruko Genaro Zelaia 81arekin. Aipatu behar da Izagirrek eta Aranberrik estropada denak egin dituztela eta alderantziz Zelaiak ba zera Xanet Jimeno gaztearekin ere bien artean egina dituztela. Horregaitik bien puntu hoe batuta zelkapena ezberdina litzateke. Baina arauak hau dira. Hori eta lekitxarra, ondoro segundu bakar batera. Zeinen ongi ari garen ikusten irudi honetan, erlaitzak pestaneak egiten duelan, horro. Askotan palkarik ez. Horrek olatuak kanpora bidartzen. Hori da. Beste olaturen bat, salto egin. Ontziaren aerodinamika. Hori da. Ez dio guztu egiten du. Zipestineak kanpora bidartzen ditu. Argi Getaria, askotxo balduta. Une honetan horio kale irabazi dio eta hori oso garrantzitsua da, bigarren luzeari begira. Getaria kaikuren demora markatzen ari da. Babo! Urrutitxo. Minuto baliza! Zeri arraunez! Bueno, hori hori dagokionez, berriz ere aldai. Aldai! Hori da. Lanerako. Pasaden igandean, gerreko mineak eta bar. Bai. Kari, zei! Kari, laburu duka! Zei! Ongi bukatzen lekitxarrak. Bukatua guka mutilak! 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 Hori horren luzea ona iruditzen zen. Lehenbiziko kaletik, kanporantz, ondoko ari 7 segundo, ondarroari iru. Zeibuka! Horosti zari abizua, atxerri ere bai, apa, gara itxarreko latua, han beste bat. Zabaltxo aukeran, Orio, nire ustez, ondarroa egona. Txarra ere bai, ondarroa beto berba da, eta hemen Getaria. Bueno, 5-0 bat hori hori, 5-0 lau, ondarrotarek itxarraren zat, eta 5-0 sortzi, kaikuko ezala Getariaren zat. Horain, segundutxo bat hori eta ondarroaren arte. Lekitxarra bira. Hori olatu da hori hori, hori olatu da. Hori olatu da. Atento! Oan! Acelera! Kax! Zieto! Zer momentu berezia Larrinagaren zat, ez da? Bizitza osoa ondarrutarrekin eta gaur hori horren txopa nor, Herriko Trainerua aurkari kakotxa artean. Bai? Mikel, gutxita bezalako dago. Oso bolita. Estriborla naskatzen du, eh? Olatu estribor pisatzen da eta. Arazoa Getariaren zate, atzean 9 segundo atzerapenarekin, kaikuren atzetik 2 segundo gehiago, lehen txanda irabazi du kaiku, gogoratu. Anotarroa behira. Hortxe bizkor, hori olatu hori, hori olatu hori. Agarra egin! Segundo batean, dira irura! Zoragarria!
¡Hola, larga! Getari había bitartean segundua galtzen. Amabi nazira tigratu da. Horain horio begira, zuritasun hori. Handira, erdik aldeti. Olatu hauetako bakoitzari, irula palada gehiago jo, ze abia dura punta ikeragarria ematen du. Ani zuntzare. Mikel, gauza garrantzitsua, lekiterrak kalez kanpo, ondarroak kalez kanpo, orio bere kalea, orain, laizter, ondarroak eta lekiterrak. Zuzenketak, estriborea. Eta afilazioa galdu behar du. Bai. Orio kontzi bat, momentu gona, hori jotaren zan. Zataska, men! Atera! Zai! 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 Zazpiro metro balizitera urbiltzeko. Begira denak ere, begira denak ere. Otzi, atera! Ba, zuzendu gara dukete. Bai, hori da. Atera! Atera, Max! Zai, Igor! Zai! Zai, goletak ira! Horiek beste segundu txoa, katzetik datozen aurkarien. Hauko zatu da. Getaria kaikuren denboratan, baina oso urruti, 16 segundura. Hasieratik geratu da gaur, esperantza. Halako estropada egin, pasaden astean baldintzak alde eta bar, baina hirugarren mugatu zuen. Tres por delante, quieto! Bai, eta hori aldatu, begira braka hori aldapa bera. Quieto! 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 Hori atxerri! Gustura da, tontarena. Bai, bai, posik. Lau segundo, estira txarrak. Atento! Bat, ahora fuerza! Bat! Eta gero, urrengo luzeari begira, maniobra ostean, Getariaren kanera sartzeko aukera ere bai hori jotaren zait. Horain, bide galtzerik aldina hori egin beharko du. Lekitxarrak ere bai, gutxien ondarroak. Eta hori bezen, importantea da filazioa galtzean, olatu gutxea hartuko dituzten. Bai. Zagi! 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 Zieto! Zola dakarren treniru erraz. Esku muturrarekin. Bizza proba, ekarri! Hemen borrokatu bila, eh! Hemen borrokatu xagua. Ondarribiko semea hor, entrenatzaile. Bukatzera! Begira ondarroa, iru segundora orain. Zai! Saltatak aski! Bide galtzerik gutxien, ondarroa dauka, eh? Zalizara. Erazoa eta kontra erazoa, dara jarraian dago den. Bat! Zi! Getaria hogeiko atzera penarekin. Kaiku eta kaboren atzetik une honetan. Egira ondarro. Nik bilatzen, dio eta zarpena ondarroren hori, eh? Horai norio eta lekitara zuzentzen. Bai, eta ondarro zuzentzen. Ondarro abene irugarren kale horretarako egoki dato. Arranka baliza! Bat! Horren prekaria behar denen, ausarta indartxua eta iaioa, eh? Azea, zata! Zieto! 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 Hori jokarbi aurretik! Zieto! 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 Ekin dio maniobrari! Altxerri... Bai, eraz hori gabe. Ondo, ondo! Hori horren zatz! Amar 0 bost! Zaitu bide bai! Ondarroaren zat, 10-8. Lekitxarrak 10 eta 12. Horain datar esperantza. Empieza la regata, bat! Horda Getaria. Getariaren zat, 6. postua kabotak aikuren atzetik, 10 eta 23. Talarrinagak esan duena, horain azten da estropada. Horiok estropada duka, nahi zuen lekua. Lekitxarrak galdu du hemen, Mikel. Juan etorri honetan, 2 minutuan asko. Asko galdu du. Gainero zuria. Atzea! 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 Otarroak, ben genero zuleiak bilatuko du estiluak, Juto! Iru segundora da, iru lau, hori da hori eta ondarroen arteko lehia. Lekitxarra urruktu xeago geratu da, iru traineruko atzera penarekin. Eta Getaria 20 segundora, Getariaren erronka orain, txandakidekin jaidu, ala dirudi bintzat, kabo eta kaikuren denborako betzea da, Getariaren helburua. Rekorido! Ziago bat izabal atera dira, ondarro eta lekitxo, torda bitzak kalez kanpo. Han Iñaki errazti. Errazti bera. Zalbertu! Guazen Iñaki! Arte, arte!
Ahí va Vicky. Ahí va guay. Que está bien. Orio, Miquel. Bere nagusitasuna orain erakutsi beharko luke eta zutetik onari naiz. Zortzi aurretik aiatuko da. Bai, alegia laurekin ekin dio, ia lau segundokin luzeari, momentu zondarroak eusten dio, baina asko falta da, bederatzi iru metro. Hori, Martxel! Hori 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 hori. Aitzol, Atzea! Eta Aristi... Olatua! Handi datorrena, Zumaiarra bera, baina handik pasata gero. Luze! Horrezarik ez dut antzematen, sartu eta ikarri, ular panera. Zietu! Zeritz! Borobi! Amar segundoko galera, lekitxararen zaz. Hei! Relajata, Raune! Getaria, oita bila! Ekitxarra, Mikel, hemen txegatu, badia barruan. Zortzigarren minutu terdian, ortsa zetorren. Ondarra eta hori hori gainean, edo hori garrondoan. Oda horiak! Seguimos! Lau segundu aurreti! Luze! Inigo larina! Luze! Bizarre largo, mutilean! Bera dintzat ere, zerronka polita. Bere ibilbidea amaitutzat eman behar zuelakoan, eta begira, hori horren eskaintza, hori horra joan, eta gozatzen ari da gizona. Eta esango nuke kanporik eta begira eta funtzionatzen ari da. Disfrutatzen ikusten da, eta oso onki uztartua, badilarekin. Amar! Bat! Eta nik! Bueno, ba, segundo erdi bat errekuperatu dira hori hori, orain arte, luze honetan. Hortxe dira. Hemen getaria. Atzetik lanea. Gaiku guri, ba. Sige honei. Buelta hona segau. Buka. Buka. Bueno, hori zuen konparaketa, getaria, kaborekin. Momentuz parekatuta, kaiko baino bigeiago. Pakarra batek esan du, getari harrapatuko jau. Bueno, txamponaren beste alde horrek usi gugu eta ondara borroka. Eta hau da, uneko borroka, amairu garren minutuan, txanda borrokatzera irabazera atera, atzean geratu jarraitu egin behar. Baina, getariaren alde, esan behar da, zelkapeneko zeigaren postu hori ondo babestua duela. Getariak iruro eta emeretzi puntu ditu, lekitzarak iruro eta boz, amaro puntuko zuloa dago, getariaren alde. Ondara bi segundora, maniobra aurreti. Irureun, metro falta dira. Arraunean bizia gorio, ondarro baino. Utsegun bukatuz beharra ondarroa. Adia dura bea, bihontzi hori. Erraz tirantzat ere horioko trainiru erekin, hor parespare ibiltzi hori, bere antiguako amarekin, gauza derra izango da, Txapelak endu behar du, gizon honek egiten duen lanarekin, txapelak endu eta txalotu. Hor begira, horrein, bide galtzek egiago dauka, ondarroak horioko. Horren egon kortuta dago, tartea, hori okiru, ondarroari, amar lekitxarari, hogeita iru getariari. Mira, horrein hori ondarroari iru. Hori izan, ea, dutzen lau izan daitezkela, horrein gurutatzeko garaian, bide gehiago ari da egiten, horrein, antiguakoa, zareko lasu. Apa, hori txarra. Dai. Zambulo aldi bat hor. Baina tegin, abisua. Amabost eta hogeita mar. Hori horren zat, ondarroari amabost eta hogeita mairu. Ea, lehenbiziko bat du. Ordarek itxarra. Amabost eta berrogeita bat lekitxaren zat eta hemen getariaren esperantza. Bueno, getariak hogeita lau segundu gehiago, amabost eta berrogeita amarrau kaboren demora. Ondarroa hori horren parera etorri da. Bien artean dago txanda. Lekitxarra urrutitxo dago, poparian bizkorra dira, baina hamar segundo aukari hauekin maten du asko izango diren. Estribau! Estribau! Bizaproa!
ez dago pentsatu ere egiterik arraunlariari ematen dion posa garko baldintzetan olatu bat hartzen. Anar, begira. Ai, hori jo. Barigontzilla hartuta. Ahora! Horrek abiadura ematen baita. Aurren golatua datorrenerako ere, ontzi azkarrago. Gozatzen ari da, beste bat. Quieto! Estriborro. Larrina gehitze, beste hau beste. Isili eta pazientzia. Bo segundo. Lau orain. Ekitxarra mairura. Etaria urruti, hogeta zazpira. Hori eta goeneko zero kalean. Horain guztu datorreko litzateke. Artuko luke. Serio, dio. Etaria lau bateko filazio, artuko luke. Edo, txikudi badian sartzeko. Sei segundo, ze minutu ederra, hori jotarren zaz. Oax, estribau, taburren mila. Belta, txai, zieto. ¡Siento! ¡Seis aurretia! ¡Siento! ¡Eso es Lea! ¡Aurrea, Alday! ¡Aquetik! ¡Oba! ¡Seis! ¡Oso no! ¡Echeverría! ¡Ruizti! ¡Salbaño! ¡Echeverría! ¡Aldape! ¡Urto soko bizkar zurradu! ¡Aurre ez, tu apenas anondarro! ¡Begira, ondarro nola urbegele! ¡Ontzi bat jandio! ¡Hor da torberero! ¡Hor da torberi Santiagoako ama! ¡Siento! Se leia zorrotza, bien artean, harri-garria. Lekitxarra amairura, Getaria, une honetan, kaiku eta kaboren atzetik litzateke. Horein, bentaja bat badauka, ondarroak, horiok ez daukana. Baborren, enfilazioa, mantentzeko aukera dauka, ondarroak zero kalean bukatzeko, horiok ez. Askoz gehiago ezin, hori da. Atea! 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 Tore. Sinistu! Koazta begira, gora begira. Eta sekretua da, eta aztiko irekutzi da. Peraltea ipatzen dute. Olatuaren aldapan nola baita. Txikia izan agatik trenirua, goiti bera aldapan bera gatzen dut. Iru segundutan dago tartea. Hori okeusten dio, ondarroa bira. Ia, bosteun metro horrein di. Lana, ez da bukatu. Bizkor dator, antiguako ama. Bizkor dator. Hori oso zentu behar, daukar zela barra joko du. Segundu bakar batera. Iruko errenta esan du, baina bakarrarekin dator. Lantzako dator dutzia. Ala dirudi. Parean dira. Oso gehi bukatzen, begira, begira. Baten presari gara. Ze amai ere ikusgarria jaun Andreo. Orio eta Ondarroa, Ondarroa eta Orio. Arrokin kain gainean datu. Harrena. Atzetik Etaria kabo baino segundu bat bizkorrago, kaiku baino zein motelago. Tartean Lekitxarra irugarren. Lerdea dariola. Bai. Azken txampan, azken txampan erabakiko dauzi hau. Estropadaren moaren erdik aldetik antiguako ama. Lehen kaletik hori jo. Aurretik. Ondarro, aurretik. Segundu txoa. Aurretik. Atzetik aurrera dator, atzetik aurrera dator antiguako ama. Segundu txoa bai hori hori. Eta begira, ze, Miguel, irugarren kalera, eh? Bai, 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 bai. Segundu bat, azken txampan, ea ba, hemen dira, ez dutzen hori jo, baita Ondarrutarrak ere, hori jo bizkor, Ondarroa hori jo, hori jo, hori jo, bideo finisa, bideo finisarekin, momentuz hori joren alde, boste unen eman dituzte hori joren alde. Utsaren urrengoa da hori, hemen dator orain Lekitxarra, Lekitxarra, bai! Irugarren, 16 segundora, 20:49, 20:42 hori eta Ondarroaren zat, 5 segundu eman dizkiote, 5 egunen gutxiago hori hori. Hemen da, bai Getaria! Getaria, elmugan, kaiku eta kaboren atzetik!
hogeita bat eta amalau getariaren zat. Bueno, ea zer dioten bideo finitzarekin, iragarkien ostean emango dizugu datu zehatza, Orio behin-behineko garaile bigarren txandan. Merkatal aholkoak orain. Ikusentzuleok, Hondarribian gara, Hondarribiako 37. bandera eta mafresaria dira hemen jokoan. Momentuz Orioren da denborarik onena, hemen bideo finisarekin garbi nor nagusitu den Hondarroa eta Orioren arteko leia horretan. Branka azkeneko, aurretik kolpe hortan. Palada bat atzera Hondarroa, aurretik 16.100. Gero, irugarren lekitxarra, Kaiku eta Kabo lehen txandakoak, zeigarren getaria, gero Bueu eta San Pedro. Aurrera, Eritz Hernandez. Bai, eta Hondarroa eta Orio aipatuta, ba, Inigo Larrinagaren izena etorri daiteke burura, Inigo, zorionak. Ezkerrik asko. Bueno, esaten zenidan kamaraz kanpo, azken luzean ez duzuela asmatu, zer gaitik? Na, nitaka zentzazen joi, hona zero aldea etorri gazenin, olatu geisha montatezan, da injarrazko eskatzeban, zulun arraunin etxeko, eta ja igual nekiaz eta biskapa, ez genuen ez du gure arrunketa egonen abilatu. Hondarruta Orio, parez-pare burura zetorri zaizu? Azkan, nire sentimentu asko ez da. Baina, bueno, baina hori xo defendiuten gaz da atope. Zorionak Inigo, eta ea, bandera bigarren txandatik etorri zen Orio bertan, ikusiko dugu, ezer gertatzen den. Ia, haber zuerte bizkatan. Zorionak. Lagaten bastazu, bezarka da, ba, bizaldu letetarrai, iruan hasiai da familiziai, gaurrea majunde eta hamendik ezagrarioi ba, bezarka da hondi bat. Hori da, bezarka da gure partetik ere. Ederki, bagoaz baurain horrezko txandarekin lehen kaletik Zierbena, bigarrenetik Urdaibai, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Donostiarra. Goazen aurkezpenekin Ibon. Bueno, ba, Zierbena du hor pantaileta. Efren Sánchez behar bada gaur aipagarrena. Bai, eta Lazka, no? Patronetarako. Eta irudipena, Lazkano jartzen duenean, hor treneru horren olabaite egiten dura, takateko bat gora patio aldetik eta indar aldetik. Hori, irudipen hori xe daukat. Jokoa ematen dio. Bai. Bueno, hemen... Hemen ikusten dugunez. Bai, hortxe, Diego Pérez, Diego Pérez eta Kale Janketik. Maina zirugarren tostan, bai. Estriborra... Espaldan asko ikusi dugu. Hori da, ba, oikoa, nolabait izateko. Hemen Hondarribia, Olaskoaga berriro. Bai, eta legazkue, Mikel, estribor espaldan. Espaldan, bai. Ikusten dut nire kontuetan, lehenbiziko aldiz. Aurtenko zeran? Uste dut beste bat egina baduela, eh? Ba, estribor espaldan, eta gainerakoan, bueno, mira, ez eta batareko estriborra, zagartza zualtza, Ormazabal Gontzalez etxaniz, eta Legazkue. Eta Donostiarran, ba, adibidez, pasaden igandeko estoparekin aldera dut, aldaketa bakarra. Igor Frantzez sartu da laugarren tosta, baborrean. Eh? Bueno, dagoeneko prest, eh? Da, Legazkuek... Eren zenbakiak oker espadaude, bi bat zituen eginda. Hirugarren hau, beraz. Bai. Litekena da, hankasartzen emat izatea, baina. Bueno, azken aldian behintzat, azkeneko asteetan. Bai, bai, bai. Gerri aldetik ikusi du. Bai, bai, bai. Ea ba. Bueno. Ohorezko txanda. Banderaren bila, Orioren denbora hobetu behar da. Hogei, 42 eta 42. Hasi da ohorezko txanda. Irudipena hemen barruan aizeak gora ez duela egin. Kampoan ez dakit. Gora ez, seguru. Gora ez, ados, Mikel. Bai, orain momentu honetan 9 kilometro orduko hori da aizearen abiadura, ipar mende baldut. Urdaibai eta Donostiarra branka aurretik sartzeko asmoarekin lanean. Egira, hor goitik ikusi dugu, Hondarribiaren enfilazioa. Hola se Juan Favorera. Ya sirven a piso uno baldita, eh. Por los begira, Hondarribiaren begira mago del Pokoaren enfilazioa. Gaurtze. Ya lo va a recoger en calera. Begira datoa, Urdaibai Orioren denboratan.
Donostiarra segundo txobateko galerarekin. Ondarroaren denboratan, hasiera honetan. Patroi giroa beti dago, gaur nabarmen. Urdaibain zuzenketak egin ditu aldaketak azkenean Zabalak beti bezala eta horren bosgarren tostan Bidal dugu, galiziarra. Baina zidu garrinean dauntza gazpaldan orduan. Hori da. Eta iztri borren berzaitz asko. Vale. Ahora rematamos final. Vamos a completar ese final. Palmarezean gogoratu behar dizuet, Urdaibaik hemen 8 garaipen dituela, Hondarribiak 6. Donibanekok eta San Juanek, bien artean 5, Arroseak baina Donibanekok 3, San Juanek 2. Ero Kaikuk 2 ditu, Kabo 2, Oriok 2 eta Santurtzik 1. Eta marka, ligan, Urdaibairena 2008an 19-21, Euskadiko txapelketan 2009an Kaikuk 19-16. Azpimarragarria egin zait, zier benen rondik di joan, zero kaletik, irutzeta hilaz, begira, ze distantzia, Bermeotik, zierbenara, eta ikusi dugu hor GPS-ean, zero kalean nola da bilen. Gire ustez, guztiz bestelako eskatzen. Riema! Ai! Ai! Horatua! Urdaibai eta Donostiarra. Estropadaren buruan, Orio orain 3 segundora legoke. Zierbenaren denborata. Dale! Ai! Hortxe guztiz nire, begira, zierbena. Zero kalean ebilida, orain txaria esatzen. Eraman egin du, eta iruditzen zait, eskatzen zuela kontrakoa, baborrari heltzea pixka bat. Bueno, ba, Donostiaren entrenatzailearen bilagoaz, Lakazaba jauna. Luze aurrea, luzea. Larga, 37, minuto 2, 37 ritmo. Gaten, Hemen Donostiarrak, entzun dugu entrenatzailea. Sendo Donostiarrak aurrera, eh? Arroketa sentatu ere egin. Ike, Hondarribia begira, gaur eusten, Oliarren mokukaldiari kanporantz. Urezko txandan, etxean. Auspotuta, azken garaipenarekin, etxean, eta hasiratik eutxi, gero gerokoak. Laugarren minutua eta hor gaude, horrek asko baliotuta. Ea bosgarrengoan hor gauden. Hori da. Eta zierbena, espero genuen mailati behera. Eta behin, omen horrezko txandan, bos segundu horiek galduta. Eta matea poparean egiten espadu lan bikain bat, eta horretarako kale hobeagoak badaude gaur. Bueno, ea ba, Urdaibai liderra 10 puntu zierbenari, Urdaibairentzat ongi doa, aur tartean une honetan 3 puntu sartuko lizkioke, zierbenari. Nahikoa begi izango du, Mikel. Poparean eta dena jarraitzeko. Bai. Orio baino lau bizkorrago Bermeotarra. Ea, Marka itzentzun dugu, begira hartzari zein nola askatu duen hor. Lehenengo luzean, Donostiarrak eta Hondarribiak ongi eutxi diote Urdaibai. Oso trabez Urdaibai ongi, gero bigarren Hondarribia. Herria! Uretara! Uretara aurrekalaria! Herria aurrekalaria! Arzaluz! Uretara joan da! Bai, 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 bai. Herria aurrekalaria! Ene! Hortxe galera! Bertikarena, zazt, herria gula joan den! Hortxe galera batza! Urdaibai, Hondarribiari 3, Donostiarra 3, zierbena zazpira baina, arraunlari bat gutxiago du. Espaldako handi joa, Joan Espalentziaga. Begira, eh? Sartu zuzen. Sartu eta uretara. Herria. Eta uste dut Palentziaga jarri dela aurrean, eh? Mugimendua izan da, mugimendua izan da hor. Donostiarrak orain 4 segundoko galera du. Hor, olatuak ere atera du pixkat. Hondarribia Urdaibairen parea. Hortxe da, egoera, hor, momentu larria. Uretara joan da. Arzaluz. Eta... Atera dute, hori garrantzitsuena.
Ondarribiko laguntzaileak hor. Urdaibai eta Ondarribia, Donostiarra hala ere, gizona galdu arren, hor dato. Eta begira, zer erabaki duten, aurrean libre. Bai. Horain, horain trenirua desorekatuko du, arindu ere bai. Eta maniobra egiteko, ba, patroiaren zate laguntza gutxiago eta arazo bat. Baina, hor dira burruka. Bestetik, Zierbenak 10 segundoko galera. Zierbena orain zelkapenean, 7. alditzateke. Eta ligako Hondarribiarik onen ari gara ikusten. Bai horixe. Nabarmen, nabarmen, nabarmen. Prepara! Ahai! Ahai, kadera! Hondarribia orain lehen aldiz estropadaren burua. Eta olatuan. 2 segundo Urdaibairi. Eta olatuan Hondarribia. Donostiara ere oso lehiako. Donostiara ere erronka, albait puntu gutxiek hartzea. Hori da. Hay que rematar. Hori aurreko txandan garaile izan dena, 5 segundora legoke orain Hondarribia eta Urdaibairen atzeta. Donostiarra oso ondo. Izomak galdu arre. Untzira. Bueno, bueno. Olatuan Hondarribia. Olatuan Hondarribia, eh? Branka hori kanpoan duela. Nahi bai, segundu txobat, biere bai une batez, bermeotarre. Donostiarra hor da, lehian. Bai, bai. Begira nola datorre. 600 metro lan dik, balizetara izteko. Zierbena egoerari buelta eman ezin. Ea makazaba jauna. Guen zerrimo goizio, guen zerrimo goizio. Guen zerrimo goizio. Guen, guen, errete, guen. Guen zerrimo goizio, guen. Oi! Oi! Ez dago gehiago eskatzeri, Mikel. Hondarribia segundutxo bat Urdaibairi, 2-3 Donostiarari. Zierbena urruti 11 segundora. Zierbena 7. alitzateke gaurko zelkapenea. Maniobrek kondenatuko dute. Hori da. Ziagoek alegia. Eta ez da bakarra, beste bi egin behar ditu. Eta ez dakigu, Valentziak, Valentziak barka, hor, baute dakien edo ez, sekularitu den edo ez. Sekula espaldian aritzarek, negutu dut ezin dela, hor, karrola egin jarri. Pare handira, Hondarribia eta Urdaibai, hau piztu aldia berdeena, Ibon. Ikera garria, ikera garria. Hau bera eruditzen zait, ama Guadalupeko arentzat garaipen bat dela. Hori da. Non eta minutor dira bukatzen espaldu. A la par. Listos. Donostiarrare oso ondo lehen ziagoan gizon bat baniobran galdu eta gero aurrekalaria hartzailuz pasaitar. Bueno, Zierbena 12 segundoko galerarekin. Eta begira, Hondarribia dator, kalez kanpo. Berak nahi duen enfilazioarekin. Amunarriz. Gero abiadura gutxi galduko du ziaboga egiterako garaian. Horretan oso trebeak izan dira beti berdeak. Etxe beste ere. Eka ligan garaipen gehien dituen arraunlaria. Bai, bai. Eta Hondarribia 2 segundora. Horain olatua. Donostiarra horain laura. Begira, Bobizkaia begira. Bai. Bai, bai, bai. Gainean da, eh? Horain txe gainean. Horain txe gainean. Lan erditan, Gorka Aranberri eta bere mutilak liderrak aurreti. Ontzi bat, Azkarate. Hondarribiari. Azkarate. Lan erditan. Eta begira, Donostiarra gauze, begira, ezin jiratu trenerua. Honek kondenatuko du. Bueno. Honek onda baina. Hala ere, bai, segundoa galera. Bestean martxan eta horan. Bederatzi eta berrogeita amasei. Urdaibai, Hondarribiak bederatzi eta berrogeita emeletzi. Donostiarrak 10-0 bi. Gero hori olegoke 10-0 bostekin. Hondarroak 10-0 sortzi. Zeigarren Zierbena 10-0 bederatzi. Branka zorein ontzi bat Urdaibaik Hondarribiari. Donostiarra 7 segundora. Bai, Donostiarra galdu ditu ziago honetan. Iulauzoko, nabarmen, nabarmen. Eta Mikel, begira orde behi 4 segundo, eh? Zorro. Bai, bai, bai. 2 minutuan horratzete jutetik eta bar. Maniobra aurretik eta orain, hortxe. Bai. Diferentzia, lortu 4 segundo eder. Remalo popora!
Ea orain, ikusi nahi dut, Hondarribiak egoera honetan, hirugarren luzea, Urdaibaik aurre hartu dio, ea usten dio. Eso es Andrés. Sí, Carlos. Caramba, riposi doa. Epa. Ay, venga, venga. Por guzti egin da. Ay. Hola, ari garen ikusten, pestañak zelan egiten duen. Hondia. Eraso eskatzen du. Hondarribiak segundu txo bat errekuperatu dio. Berme hori. Esos 5 centímetros, escúchame. Gaur, koparirako ustea, arriskutsua da, Manten! Manten! Begira, Errepikaldia, eta orain erortzerakoan, bat hori nola kanpora bidaltzen duen. Hori eduiko espalu, barriura. Begira. Largo. Biatelo, zoi! Donostiara, 6 segundora. Galdu duena, ziabogan. Bat gutxiago izanik aurrekaria falta du. Baina bestela, ongi ari dira. Arkaiziaz eta bere mutila. Hondarribiare eusten hor. Bai. Gaurko giroarekin, Hondarribia helduko balitzi, dugarren ziago gara. Lau bost segundu dugu galera. Gaurko giroarekin, lantza giro bete-betekoaren errekuperatzeko moduko da. Eta horrein berentzat, albizterik horrena da, aurreti direla eta ondo. Baina, bigarren hau oso ona da baitare. Zirbena ama zazpi segundura da, eta demora guztia kontuan hartuta, zazpigarrena. Sei puntu gehiago sartuko lizkioke, amarrekin hasi duguna, gehi sei. Ligaria erremate emateko. Zerri hau! Bara! Zin ez du! Urtubia eta Luis González erritmoa markatu zemen. Asentatu da Galizia da, Ahi! Ahi! Jaime! Nos estamos metiendo! Nos estamos metiendo! Me la pela, oasen! Pierda espalda! Merita hondiko lan ari dira egiten, ikaragarria. Horrek uste da, kirolarian jarrera, segi. Nola, arazoa, segi. Jakin dena kontra dutela. Gukingo deu, venga, segi. Dos minutos el diaboga, pau! Bai, eta Hondarribia orain Urdaibai nienten bolatzen da, abiaturak da bine. Hemen Urdaibaik egin dira beria, hemen hartu den olatu bat egin, eta ziabogaetan ez da segundu bat, horrekin doa. Eta zirbenak itxaro petxoren bat aldimazuen liga irabazteko 10 puntura kokatu eta gero, gaurko honekin, aio! Itxaropenak kareleti joan dira. Igor Makazaga entzuko dugu berriz. Venga, Hondarra birua, eh? Ega, butiñera! Zizera! Venga, guazen! Gel, Igor eta aldamenean baita ere bere bigarren patroia, hor Jontxi, bai. Gogoan izango duzu, Castrok hemen urtea zu gogoan, 2000 eta gutxi. Bi aurrekalari gatu zituen, egun berean, bat txampan, bazkez, beste bat jarri zen, aurrekalari eta ura ere herria. Eta amaik arrona ere egin bukatu zuen. Vámonos! Itxasoak horrelako abaditu. Gure kirolone. Gero, gertatu zaio, sartu du, hartza du zen. Olatu da, etorre zaio, txikia baina dira. Trenierua gorate inertziaz bera ere. Sei segundo alain, Urdaibaik Hondarribiari, Donostiara sortzira. Maniobran iru segundora zen, eta orain, bikoiztu egindu errenta, Bou Bizkaia. Horein ari da, sartzen. Berindarra. Eta abi! Donostiarra, arri-garri. Oso ondo. Hondarribia, oso ondo, eta Donostiarra, arri-garri. Bai. Kalea ere lagundute. Baina lan, niretzat gaurko hau da, liga osoko Hondarribiariko. Azkaratea. Azori gabe, segurutik. Amaboste eta malau. Trabez, Donostiarrak, hor txepeira, eh? Atxupu, Donostiarrak maniobra. Hor galtzen da, orain, nola treniroa, abia dura. Boteldu eta segi egin behar. Hor lagundu diola nolatuak, eh? Hondarribiak amagoste eta hogei, Donostiarrak amagoste eta hogei, eta iru hemen da zierbena. Begira, sartu da, Hondarribiak eta Donostiarren artean sartzerakoan, bi segundu, ateratzen dut lau. Zierbena, sei garen, amagoste eta hogei, eta malaurekin. Hondarra, bosgarren, eta zierbena atzeti.
hau ez da erabaki, eh? Ez bandera, eta ez bigarren postua. Ea ba. Zan izango da, eh? Duen errentarekin eta estropada ere moren jabe izan da, orain koska egitea urdai behiri, eh? Zortzi segundora doa diferentzia. Baitu zierbenaren ontzian entzun duguna, hori uren din bortan gara, eh? Goazen, goazen, puntua salbatzera. Puntua salbatzera. Bederatzi segundo, iru traineru Urdaibai Hondarribiari, Donostiarari, bat gehiago, lau. Hanka egin dio, Bau Bizkaia, Kama Guadalupekoari. Goazen Igor Makazaga entzutera. Prezitza atendu mutila, jori da, venga, Hondarra bila Laura. Ondarribia koska dago, koska dago, Ondarribia eta Donostiaren artean. Ondarribia kolatu hartu, Eta amarrera zegoen, zazpira jarri. Nik uste postuak asko finkatu direla, Oain ni metroa baditugu, Ia bederatziren, asko falta da, baina... Beitu, olatu bat eskatzen du. Amunarritzeko olatu bat eskatzen du. Errekuperatzeko moduko diferentzia eruditzen dut berri lo zantu. Niretzat horrein Hondarribia daukin gauzu txarrena kontrarioa. Bai. Ondo dator, Bai. Ama Guadalupeko ondo dator. Listos? Bermeotarra kontrolatzen. Esango genuke, usten dituzte gainera eta eutxio. Sigue cogiendo adelante. Das! Donostiarak orain galera gehiago, 15 segundo. Orain bai. Kasierbena oso urruti, ia minutu erdira. 5 segundo, 5-6 segundo, hortxe da, Hondarribia. Kontua da, orain dauden bezala, Hondarribiak usten duen olatua, Urdaibaik hartzen duela. Eta gainera, Urdaibaien kalean da biltza. Alegia, demagurren Hondarribiak hartuko balu, tsunami handiren bat. Kale saldatu beharko luke, bezala Urdaibai atzetik joko luke. Hori da. Urdaibairen kalean. Eta norabide aldatuta, olatua gaino. Hori da. Beira, horren behar bada bai. Zuzetzen ari alda Hondarribia. Bost sei segundo, hori da, Bermeotarren errenta Hondarribiaren aurretik. Hala ere, gaurko emaitza honek, banderarik espadu ere, Hondarribia egonkortu egingo du horrezko txandan, eta aurreko asteburuko ikusita gero hori garaipen bat ere bada, etxeko entzat berde entzat. Zortzi segundo. Estropada ederra, hemen dira. Iker Zabalaren gizonak aurretik. Azken 300 metrotan, 8 segundoko errenta. Bandera Bermeo bidean, Jaun Andreo. Eta zierbena oso urruti minutu erdira, 6. Alitzateke. 5 bat puntu sartuko dizkio, 10 hasi da, eta 15 hor bueltan bukatuko du Urdaibaik garaipen bikoitza, gozatzen jadanik pospozik doa Gorka Aranberri patroia. Iztio aldegingo, Donostiarrak Mikel Pentsak aurri nugarren amaituko. Zonbat galduta, lehenengo ziagoan. Urdaibai, Jaun Andreo! Última hora! Ea ba! Kaleari eutxiz, zerbait ez du horrela egindu. Iru traineru, errenta hundia da. Hor da Urdaibai. Gero hori eta zirbenaren artean, beste puntu garrantzi. Hemen da Bau Bizkaia! Hondarribian garaile 9. aldiz! Eta ligari! Beste koska, bai Urdaibai! 20 eta 10, Orio baino 21 bizkorrago. Bai Hondarribia, etxeko trainerua bigarren. 20 eta 19, 20 eta 19 Hondarribia. Hirugarren, 10 arraunlari, 13 izan berrean, bat galduta 12 arraunlarikin, hortxe Donostiarra sufritzen, 20 eta 28, Orantxe zierbena, bai zierbena, zierbena salbatu du Orioren aurretik laugarren.
Orioren aurretik sartu da laugarren zirbena, 20:41. Hala ere, minutu erdia sartu dio Urdaibai garaileak zirbenari gaurko honetan. Ondoko kaletik. Eunenekotan, Orio eta Ondarroa ibili diren ezain hurbil, zirbenak azken txampa horrekin bi puntu errekuperatu ditu. Batez, bi. Beraz, Urdaibaik, 80:85. Estropada borobila egin dute bermeotarrek. Kontrolpean eraman dute eta azken erasoiek Hondarribiak egin dituenean erakutsi dute hemen garagu, hemen garagu. Sentsazioa nolabait igortzen dute edo gure irudipena dauka kontrolpean eramaten dutela. Bai. Noski, gero korkak esaten digu, Hey. Denden ematen, bai. Jota irabazten diau, Dudari, a ber. Kanpotik ikusten dena da, nolabait ez zuzen dutenean arerioek, orduan hanka egiten dute. Ederra saioa, Mikel, ikusten dut. Oso ona. Txanda guztietan izan dugu leia polita. Txanda guztietan. Eta begira orain, bere arraunlariak besarkatzen, eskerrak ematen, animatzen. Gorka Aranberri, estropada haundia hemengo zalegoaren aurrean. Hondarribitarrak posik, 20:18:70. Bigarren tokian amaitu du. Zuzperraldi honetan gaur ere Hondarribiak. Urteko estropadarik onena Hondarribiak eta Donostiarrak onenaren pareko estropadarik. Bikaina, 17, baina azkenean 13 arraunlari ez gaur 12rekin egin du ia estropada osoa. Begira Gorka. Posik, badaki gainera, bandera, orain entrenatzailea etorri da, banderaz aparte zierbenari koska egin diote. Orain zailkapenean, iru gehiago, 10rekin hasi, orain 13, 149 Urdaibaik, zierbenak 126. Hondarribia, 3., 118, Donostiarrak 117, marra eta gero Orio, orzuloa dago. Bigarren txandan jarraituko du, 7 puntuko altxorra du nolabait Donostiarrak eta Hondarribiak 8. Goigoitik dira Urdaibai eta Zierbena, baina koska handia dago bermeotarrak eta zierbenakoak jartzen baditu hor parez pare. Koska dago bai. Hau gaurko zailkapena. Urdaibai, 20:10, bigarren Hondarribia 8. Donostiarra 3., 17. Minutu erdira Zierbena, gero Orio eta Ondarroa. Jarraian Lekitxarra, Kaiku, Kabo, Getaria, Bueu, eta azken tokian San Pedro. Zailkapen nagusian, hause dugu, 10 garaipen, ez dira ez txarrak, 3 bakarrik utzi ditu bidean, Bou Bizkaiak Iker Zabalaren taldeak. Bigarren, Zierbena, 116 eta bi garaipen, garaipen bat eta 3. tokia Hondarribiarentzat, 4. Donostiarra. Gero Orio, Getaria, Ondarroa, Lekitxarra, Kabo, Kaiku, San Pedro, 30 playoffeko tokian eta Zuluan Bueu 16 punturekin. Zurea da hitzarit. Bai, gurekin baitugu pozez txoratzen ari den Gorka Aranberri. Gorka, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, pozo hau baino lehenago estropada izan dugu eta komentatzea nahiko nukea. Nola ikusi duzun estropada bigarren luze horren amaieran, Hondarribia parean, eta zure kalea defendatzea erabaki duzu? Bai, nik ez milagro hondik egitek ez oso zikina zehon, bai bat aldia, lautik berotu deunen, baten zintzen berotu eta lautik berotu deu, zeitik anan, bastarretik, eta untzin olatu ginda, itxasua behare asteuntan arraro ibili da. Ondoko itxasua hondila eta olatu honek, ba usteun erresiduala, ba zikina zan. Eta ondo bilatu gea, bai bilatu dela zigintasun pixka ba, espigoetik anateatakon da, baina natural da, bide galtzekin gabe gure taldia, gure kalia maten du. Orion kolpe hartu zenuten, Hondarribiak bandera irabazita zierbenak, bueno, puntu pixkate moztu, gaur guztiz alderantziz, bandera eta berriro puntuak zuen alde. Hortan jarraitu behar, Gorka. Bai, hau entrenatzaile izatea, hau pulsoa da. Oantxe ean bango izaitue, urruna zuke bakarrik eusu, pulso hontan bukera arte utzi berdeu eta ondo aigea. Ja ekartzen aigea gure terrenota eta hor segi berdeu. Pulso honek azkenengo fetxa 20. jornadaka eta han ehatzi berdeu. Bihar estropada desberdina, esforzua asko eskatuko duen estropada pasaian, gainera, bueno, beroa ere badirudi bero asko izango dugula bertan, ez dakit horrek kezkatzen zaituzten arraunlariei edo ez. Ni gotza baino naio delua. Ez, bero izangoa, markatuta duan bero gitu bale maitu, kirolarik tratu txarra jasoko be, arranka para askoko terrenua daura, boziagoakin, eta han barruan aiziak korritzen espaldin badu oso oso gogorra izangoa, baino,
kirolari getanea prepatu berra dago, danok iguala bilatuko deu, eta jokatu berra lima esatute iguale Eusko Jaurlaritzatik gan iguale alerta gatik gan iguale suspeintu iguala, baina gu prestatu eta jungo geha bihar beruakin, hotzakin, eo berdunakin estropa jokatzeko. Horka, bihar biharkoa, orain disfrutatzera, haber, Ikerrek zerbait disfrutatzen lagatzen dizuen. Bai, bai, emetik gane, lehorre atatzen ganeko bat izrutatuko, jebeste ja biharko ja pentsatzen hasiko geha. Zerriona, Gorka. Eskerrik asko. Gorkaran berri pozik, gaur beste sari bat ere badu, patronik onenaren zailkapenean, berak hartu du orain lidergoa. Eta garaileen azken minutu zoragarri hori, azken minuturako ja garbi sentitzen ziren garaile eta haiekin egingo dugu azken txampa. Coge. Aunque que sí visi yo una nueva. Este ve. Sigue un minuto. Va. Bien, Colu. Bien, ¿qué está? Mira la pala, campeón, que sí. Mantén. Últimas 20 dinámica. Calma. Va. Bien. Última hora. Pisa, mantén, calma, trae, rema, listos, dale, 10, va, bien, bien, las hay, das, Nola pasatzen duten amairu, kasu honetan mutilak heldu, bizkarra hundi horiek, rau, kolpe batean gaia, Mikel. Hautatutako badira, eta antzematen da, antzematen da, antzematen da. Hautatutakoak. Bai. Gaia eta gero abilesia, dana dago, nastuta hor, eta koarela hundia osatu du berriz ere, aurten gorako Iker Zabala entrenatzaileak, eta orain zari emila, gaur. Patroien zelkapenean, amabi puntu Aranberrik, Zelaiak 11, Lazkanok 10, Jimenok 9, eta orain arte liderra zen Izagirrek 8, Etxekoak Amunarrizek 7. Gero, zelkapen nagusian Gorka Aranberrik 119, Unaxe Izagirrek Etariarrak 117, bi puntuko tartea dago hor, Zelaiak 102, Larrinagak 91. CaixaBanken elastikoa, baina bestea ere berarena denez, liderarena, ba Unaxek eramango du, bihar elastiko grisa, zilar kolorekoa, CaixaBanken elastiko hori, Pasaiako uretan, bihar, sei luze eta boz ziaboga, estropada oso latza kirolarientzat. Azerudi ikusi duguna, mutiko eskor hori, bandera aztintzen, hori behar dugu, gazte horiek hortxe panderarekin etortzea, molea bazterretara. Orain, lideraren elastikoa, Euskolabelen elastikoa, Urdaibaiko patroia den Gorka Aranberrirentzat, Urdaibairi buruz, datua luze, azkarrena izan da Bermeoko kuadrilla, lau luzeetan. Hau da, hasi eta buka, nagusi. Erreta txikixeagoa edo sendoagoa, baina beti aurretik. Beti aurretik. Eta aipatu nahi nuke kalea ere txuela honena, txarrena ere ez, baina aukeran, bazarrekoren bat, hiru laugarren bat, hobea. Hor uste dut denok adoz da gauden. Ederki, orain Igoren Paran jaunaren eskutik, jasoko du, bandera Hondarribiko, bandera, usta ederra gaur ere, Bo Bizkaiak Hondarribi aldean, eta aurkari zuzenaren etxean, aurten zierbena da, hurbilen dabilena, baina historikoki azken hamarkada honetan, Hondarribiarekin ibili dira leian, eta ona etorri eta garaipena lortzea, gauza ederra da. Bai, horixe.
hor da. Begondeila. Alkate jaunaren eskutik. Bandera. Gorka Aranberriren eskutan. Sorionak Bermeo. Kirol legez, atzean ikusi dugu. Karrion ere bai, gotxalo. Bai, eta presidente jauna ere bai. Jauna, Jose Miguel. Jose Miguel du haien. Irabazleari txaloak eskaintzen. Ditu bidal, bidal galiziarra. Oiturari gutxien bera dueta. Bai. Hor izan ere baldakizu ze palmarez daude. Hor motorra ikaragarria da. Ikaragarrizko kuarrila dauka. Tosta hortan adibidez Zabala genuen, ez, bai. Ander Santurtziarra, goi mailako arraunlaria, prestatzaile ere bai, oraindik baina, bat kendu oso ona, eta beste bat ekarri, hori da. Jarri, eh? Eta gainera uste dut honekin bitxori botako ditula. Bosgarren tosta, eta biharko gune Almainasek jarritzen espadu, irugarren gorako ere prestatua du. Bai, bai. Batea eta besteako. Ordezkoak ere kategorikoak ditu, eh? Alaxe da. Sorionak! Bermeo Urdaibai, garaile gaur hemen Txingudiko baian Hondarribiko 37. bandera lege honez irabazita palmaresean orain 9 etxeko arraun elkarteak 6 ditu. Bueno, hauxe daba, gaurko egunak ekarri diguna eta dida batean norabideak errepasatuko alditugu. Konforme. Benga ba, guazen lankideo. Horrezko txandan hor, nola ibili diren. Horrezko txandan. Urdaibai. Gorkak esan digu. Eta berdeak, seguro. Biderik aldure egin gabe. Aheira, beira. Bia, zuzen. Ea, horrein bigarrengoan, olatuekin eta bar, gorkak nahiko zuzen. Ea zer egin duen. Hor, begira, pixka bat, ziago bat ikirten da. Zabalera, olatuak hori izkatzen ziolako. Baina, begira, Bermeok 11 gutxiago. Zabalarrera, zuzen joan. Hor pixka baborrera joan da. Begira, hor irugarren luzean Joseba pixka baborrera joan da. Babes bila, nabarmen. Eta orain, azkenengoa. Begira, begira, hau zer egin duten. Gorka etorri da, baborrera. Zabaletik, kontrolatu, geolatuak eskatu diona edo. Oso maniobra interesgarria iruditzen zait, luzer dian. Aranberri aurretik zela, eta atzetik 5 zera. Jesus izango dut. Amuna. Bai. Estriborrera. Kalea libre ez dio utzi. Hori da. Mezua da. Olatu handi bat hartzen baduk, nire kontra jo beharko du. Hori da. Ta zuzenduari. Hori ez da kasualitatea. Hori ez da kasualitatea. Oso derra. Oso derra ere. Eta 8 gehiago bentu, bai? 8 Sortzi eta 9 ere bai, bigarren lutxan, 17 gehiago. Baso azpilatzen, bai. Baso azpilatzen, eta segundoak alde batetik eta bestetik. Bueno, ba, zailkapenean gogoratu Urdaibai 149 puntu, Zierbena bigarren 116 hirugarren Hondarribia, laugarren Donostiarra. Eta bide batez, Zierbenak bukaerako txampa horrekin larrua salbatu du eta bihar Orezko txandan izango da. Pasaian. Eritz Hernandez, aguraren garai ere badugu ba. Bai, alaxe da, ikuskizun ikusi baitugu hemen, Hondarribitarrak aurkoan ere pozik ez dute bandera irabazi, baina Urdaibairekin parez pare izan dira momentu askoan eta beraz pozik dira ama Guadalupeakoren jarraitzaileak. Bihar Pasaiara goaz, aipatu du, bero asko emana dago, momentuz estropadak egingo dira, izango ditugu, baina 40 graduaren langaren pendiente izan beharko gara Mikel eta Ibon, bertan bero asko emanta baitago eta ikusiko dugu, badakigu, eremu berezia dela, lan eta indar asko exigitzen duen eremua eta ikusiko dugu ea azkenean. Meteorologiak eta beti esategun modura naturak, ba bertan arraun egitea baimentzen digun. Bide batez, agur bat, den hori. Ederki, beste basuretzat, hori nahi genuke, bihar estropada jokoan izatea, eta esperantza horrekin joango gara. Bai, noski. Eta gaur, hemen errematea eman aurretik, sorionak, baita ere, ez bermiotarri bakarrik, baita ere, arraun lagunakeko, eskifaiari eta klubari, zuzendaritzari, entenatzaile eta guztiei, gaurtik aurrera, matematikoki Euskotren Ligako txapeldun badirelako. Saria Zarautzen jasoko dute, baina badira txapeldun. Sorionak, nagusitasun oso sari dira urte osoan zehar, eta gaur, Mikel, poparian gainera,
erakustaldea mandu, arraun lagunakek, Andre Astudillo gideautako taldeak, eta alde horretatik bat goza dezatela, iruditzen zait, aurrekoan esan nuen, ez dakit kazetariok historiko dita ez dugu gehiagitan erabiltzen, ez dakit, aurtengo hau bintzat, arraun lagunakena historikoa da, amairu garaipen segidan, liga eta bar, ikeragarriak indutena. Zoragarria izan da gaur hemen Hondarribian ikusi duguna, bihar eguerdian Pasaian izango gara, portuan izango ditugu bi estropadak, hiru luze eta bi ziaboga emakumeentzat, sei luze eta bost ziaboga gizonentzat. Eskerrik asko Ibon, bai, animo, bihar arte, agur bero bat, gora tañero estropadak eta ondo bizi. Still